Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean, Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri denoi, hemen gaude, lehendabizi gure senidei konpaintu lagundu bere minetan, nahi dugu, elkartu herri bat bezala, baina ere nahi dugu Kontxiren alde otoiz egin. Berak hainbeste eta hainbeste jaunagan sinistuzun, berak eraman dezala betiko bizara. Lehendabizi aitor dezagun gure akatsak. Erroki jauna, Erroki jauna, Kristo erroki, Kristo erroki, erroki jauna, erroki jauna. Erruki dakigula, jainko guzti saltsua eta gure pekatoa barkaturik eraman gaizala betiko bizaran, Amen. egin dezagun otoiz. Jainko guztiun betirekoa, zuzendu zure gogora gure bizitza, fruitu on ugari eman dezagun. Eta zure saemaitaren izenean, eraman, Kontxi, betiko bizara, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta erreget bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Entzun dezagun jangoikoaren hitza. San Paulo apostolua Korintotarrei. Senideok, Jesukristo gure jaunaren izenagatik eskatzen dizuet, izan zaitezte iritzi bereko, eta ez ibili banatuta. Bat egizue elkarrekin, iritzi bereko eta gogo bereko izanez. Izan ere senideok, kloenekoek jakinerazi didate, eztabaidak direla zuen artean. Horrari omen zerate noski bakoitza bere aldetik esaten, ni Paulorena naiz, ni Apolorena, ni Pedrorena, ni Kristorena. Zatitu aldago Kristo? Paulo gurutzi hiltzatu ote zuten bada zuengatik? Edota Pauloren izenean bataiatuak izan ote zerate? Kristok ez ninduen bataiatzera bidali, berri ona zabaltzera baizik, eta hori ere ez jakinduriazko hitzez, Kristoren gurutzeak indarrik galez dezan, jaunak esana. Eskerrak zuri jauna.
Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Juan baitu zutela jakin zuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Nazaret utzirik itsas bazterreko Kafarnauna joan zen bizitzera, Zabulonen eta Neftaliren mugetara. Horrela bete zen Isaias profetak esana. Zabulonen lurraldea, Neftaliren lurraldea, itsasbidea, Jordanez beste aldean, atzerritarren Galilea. Ilunpetan zebilen herriak argi handi bat ikusi zuen. Erio itzalpeko lurraldean zeudenei argi bat agertu zitzaien. Orduan, hasi zen Jesus hotz egiten eta esaten. Bioz berri zaitezte, burbildata zeroetako erreinua. Jesusek Galileako itsas bazterrean zebilea bi anaia ikusi zituen. Pedro deritzan Simon eta haren anaia Andres, itsasoan sareak botatzen, arrantzaleak baitziren. Eta esan zien, zatozte nerekin, eta giza arrantzale egingo zaituztet. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Handik aurrera zijoala, beste bi anaia ikusi zituen, Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak, itsasontzian sare konpontzen ari zirela beren aita Zebedeorekin. Eta dei egin zien. Haiek ere, berehala ontzia eta aita utzi eta jarraitu egin zioten. Jesus Galilea osoan barrena zebilen, haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotz egiten, eta gaitz eta min guztiak sendatzen herrian. Jaunak esana, Kontxiren azken agurrean gaude, nahi dugu ere gogoratu bere senarra Mariano, eta hileta guztietan nik uste dut 3 gauzak egiten al ditugu. Lehendabizi, gogoratu, errepasatu Kontxiren bizitzan, ze gauza onak, hainbeste eta hainbeste, maitasunezko, samurrezko detaileak eta ikasi. Bigarrena, eskertu. Eta eskertzen aldiogu Kontxiri, hainbertze gauzengatik. Bereziki, zuek, senideak, alabak, bilobak, eskertu. Baina ere, 3. gauza, hileta guztietan ere, pentsatzen aldugu, gure bizitzari buruz. Norbaitek joan beste lekura joan denean, ere, pentsatzen aldugu, guri ere, egunen batean, ailegatuko zaigu heriotzeko ordua. Eta pentsatzen aldugu, zer dagoen heriotza eta gero. Badago Deus, eta bukatuko dugu, gure bizitza edo badago zerbait heriotza eta gero. Kontxi bazun fede haundi bat. Eta berak sinistuzun asko Jesukristorengan eta bere hitzetan. Jesukristo esaten zuen, ni naiz piztuera eta bizia. Nigan sinistun duena ez du hilko betirako. Nire bezala betiko bizia izanen du. Eta horregatik, hileta guztietan,
hilkutxaren gainean paratzen dugu gurutze bat. Kristo bezala gu egunen batean hilko gara, hori ziur. Baina Kristorekin gu ere heriotza garaituko dugu. Gu ere Jesukristorekin betiko bizia izanen dugu. Hori sinistuzun Kontxik, eta horregatik, gauza zen Kontxi zenbat errosarioak hau bezala otoiz egin zuen. Otoiz egin zuen errosarioa ez beraren alde, baizik besteen alde. Eta gu Kontxiren bizitza bir pasatzean ere ikasten aldugu. Kontxi, azken momentuan, pentsatu zuela, zer egiten aldut nik besten alde. Nere seme-alaben alde, nere biloben alde, zer egiten aldut? Otoiz egin. Eskatu laguntza jaunkari besten alde. Eta horregatik, errosario bat, asmo baten alde, edo beste intentzioaren alde, eta horrela, bete zitun bere egunak, bere gauak, ze eredu polita. Gu ere, konturatu gaitezen gure bizitza da emateko, besteen alde. Gure bizitza ez da guretzat, ni eta nire gauza bakarrik baizik gu elkartuak gaude eta da besteen alde. Eta modua gitzon bat besteen alde emateko da, beraien alde otoiz egiteko. Horregatik, Kontxiren sinismegatik badugu itxaropen, orain Kontxi, Jangoikoaren eskuetan egongo dela. Hori da guri itxaropena. Eta Kontxik, Jangoikoaren besoetatik lagun gaizala gu ere egunen batean bera bezala betiko bizia gozatu dezagula. Gozatu dezagula betiko biziarekin, Jangoikoarekin. Eta orain jarraituko dugu otoiz eginen dugu gure eskari apala abesti honekin. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoizak asko dezare, harenarekin alkartuz. Kristoren azen aita deitua, harekin bizi ailzera, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztera. Jainko aital guztiduna, zure seme aileta piztu dela itortzen du gure fedeak. Egizu misterioen bidez, Kontxi, eta ere bere senarra Mariano, eriotzean zure semearekin batek egin den hau, piztuen ere berarekin bat izan dadila.
zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan jauna goresteko eta jainko guzizona, Kontxi eta Mariano, zure zerbiziaren salbenerako, eskaintzen dizugu opari hau, eta ospez eskatzen zure semea salbazaia aitortu duenak epai errukitsu aurki dezala, Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, okida bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea jaunaita guzi santu jangoiko algozion betirekorri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, guztio betirako hiliz gaitezen, gehiago oraindik. Bere bizia eman du, guztio betiko zurezat bizi gaitezen. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Ure gana,
zutik zeru godietan, goralpena, bere inmatua, orain jarreki, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada. Ogitardak zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta jan guztiok ondatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta dan guztiok ondatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena, egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horretik jauna, zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta saenkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorpuz olak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure goztenarekin, eta aliz gizon guztekin batean. Era berean izango goan jauna pizeko itxaropenean joan diren gure senitiak Kontxi eta bere senar Mariano eta gure hildako guztiak. Aritzatzutarnak zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Angoikoaren Ama Maria Doartxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, San Pablo, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean, gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri baita jargoiko alguztiun horri, Espiritu Santuarekin bateran, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salmazak agindura kutsiari jarraituz, itxaropenez kanta dezagun. Gureaita, zeruetan zeranak, sakrizan beti gure izena, Elkor beti zure reitua. barkatzen diregu,
ez gero, ez gaizazu ziten Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure berrukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jaunazuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinisnari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu pakea, elkarri. Haren bilbotxa pekatua Eitzen duzula zakizkigu Jainkoaren bilbotxa munduko pekatua Eitzen duzula zakizkigu Jainkoaren bilbotxa munduko pekatua Eitzen duzula emaiguzu pakea Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua, kentzen duena, zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor zu nire zean sartzeko, baiza zuitz bat eta sen bat.
Egin dezagun otoiz. Jainko Alguziuna, bizi berriaren grazia eman diguzu. Egizu bizi berri honek beti pozu gaizala. Ta eraman Kontxi eta Mariano zure altzora, Jesukristoren bitartez. Amen. Eta orain egingo dugu azken otoiza erresponsu honekin. Jainko jauna, zure semeak bere gorpuz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizu Kontxi eta Mariano, janari honen bidez Kristoren betireko maira iritsi daitezela. Jesukristoren bitartez. Amen. Mi familian partetik mi esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen otoizaren gatik momentu xamin hauetan. Jauna zurekin, eta zure espirituarekin, beden kaza izatela jangoiko elguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak